Eta arranak eta erabiltzen duzuz? Bai. Arranak hemen gehien partez bere sugeetx. Sugeetxik. Ude parten sugeen loba dau, eguzkitzen, eta ardi badoa, arranaz bado, suge kalte egiten dau. Hemen oin bajada, baina hau suge ingiru gogorra egiten da. Eta bueno, gero guzta egiten da zela, bueno. Zaratea bera, ez da? Bai. Batez bere gauez, holan uden egunez gerizpen egon tabadoz. Eta gauez landara jaten urtaten badaude, gaue mantzo bada, asebearik edo, oin kotxekaz ez da, tot kristonek entzuten baina, hauren arranjoko politxeizten da. Bai, hauren arranjoko politxeizten da. Horrek eroskitzen dozuz, non batzen dozuz edo... Bueno, nik leku askotako deko daz, lehengo etzekok, ontzenak. Eta gero, non lekuren nola gustatzen da, eta erosike batran bat, desbardine edo, aldotela usakok. Aldotela honek pastore sarrak ibilikoak,